Ni hilko anintz, norbait etorriko zen ere funeralea? Noiz jakintzen nuen egoera hau ja gainditu da, nik ezin dut gehiago, honek ezin du horrela jarraitu. Hasi nintzen pixkanaka, pentsamentu ez oso erosuak eukitzen. Hau da, ni benetan egon behar dut hemen jendiai divertitzeko. Hori da hortako bizi naiz. Ni hilko anintz, norbait etorriko zen ere funeralea. Eta hasieran pentsatzen nuen ez. Eta horra hasi nintzen pentsatzen ja ezin nula gehiago. Ze esango zenioke une honetan biktima izaten ari den gaztetxo bati? Itzein, norbaitekin, berdin albarimada profesional batekin, baina behintzat kontatu zaizun pasatzen. Nola sentitzezean? Eta bai, prozesu ez dela egun batetik beste aldatzen. Ez da bapatian oso ondo egongo. Ze bizitza gura berakin beteta dago, eta batzutan sentituko zea, ezin dezula altza oitikan, ze ez dakazu energia. Beste batzutan berriz eguna ondo jungoa, eta pentsatzezu, bizitzea merezigu, eta benetan merezigu ez bari bada zuregatik, altza zaitez zure familiagatik, edo maite izun jendeagatik. Zerbait eukiko zenuke esateko neska mutil horiei? Bai, konfiantza edukitzeko beraien gurasoekin, kontatzeko ze gertatzen den. Batzutan pentsatzen dugu gurasoak ez diela guztiz gurekin egongo, baina hortan asko nahasten dira. Nik esate baterako pentsatzen nuen gurasoak ze pentsatuko zuten nigan, baina esan nienean gero konturatu nintzen benetan bertan daudela laguntzeko, eta egia da gogorra dela hau bizitzea, baina honetatik ateratzen diren pertsonak nik esan dezaket, nire esperientziagatikan, bi aldiz indartsuago ateratzen direla eta kapazak direla aurrera jarraitzeko, ez dela mundua amaitzen. Publiko egiteak, hau kontatzeak, mesede egiten du, laguntzen du. Zergatik erabaki duzuzuk hau kontatzea? Olako egoerak ez duelako jarraitu, eta guk aldeu ahotsa altza, baina beste atzko bidean gelditu dira, eta haien gati barin bada ere, edo etorkizunean olako goza pairatzea tokatzen zaion pertsonagatik ahotsa altzatzea merezi du.